Eko agora! Bera, ora! Horein hautxe magikoak hartuko ditugu, presa bete? Patriketatik hartu. Patriketik ez duena bezapetatik. Txigorretik. Ipuritik. Cuba, Sepolita Cuba, Cuba con la luna, con la gatita, la que venga y linda, cha. Bueno, a tu suerte. Antza gora kabila, kontzo demontre. Eta astindu kabila. Ez ditu dentzuten automatikoak, Ala, horta uzkazue, egia da. Banditero esantakoan honea gota, Zure bai maizu, atzekoa. Daukana bigotea hemen. Ni hauka bigotea hemen. Eta zu, hemen. Hora zuan. Banditero esan eta horrea gota, Ba! Eman diazu belarrian, guapo. Haze punteria. Haze mazen donbarea belarritik uzu. Zabalduko dut orai! La. Zabalduko orai! Bat, bita iru, te digo. Ikuste, zuek lortu dut, zuek. Hau da, nola, bakizuen nola baitane Juan Pablo Parizera, banda buen bitartian, begira maitan. Hau da, denon partetik, denon, Eskuagora denon. Mira, denon, uste zu denon. Denon partetik, hau da, Parizeko zure gelan jartzeko txartel bat, eta hemen node denon zugur gorriak jartziten. Uste duzue, eta gero naude, gure musika, eta bestiak, eta gure ikuñak eta gure gauza. Eta, hain zaudenean, jakiteko zurekin gaudela, bale? Eta zure bai gurekiko gauratzeko, etxara gutaz hartuko, ez da? Bueno, ba. Tori maitane. Bota musu bat. Zego musu bat. Bota beste bat. Zego musu bat. Marrubizkoa. Chocolate. Choco marrubi. Chorizo pamplona. Ura de azpiko kropeta. Aizu, musu guztia maitanen etxatetan dize. Botan. Ai, ze kalambre. Tori maitanen. Zuretzako. Hala, bale. Eta musu bat. Ze kalambre. Tori, bale. Bueno, laguno. Eta orain bukatzeko, zer nahiz ben bukatu bat, zer dutan autobusa babea horre gutxi, zer dutan zema falta da minutu, sorti, izazti, bai, ala, autobusa, ping, esaten du kurrikuluna lasai, eta presarik eta estresarik ez. Bueno, ba orduan, gauza bat egin dugu, bukatzeko, musu gota dugu. Badakizue, musu ematea maite zaitut esatea dela. Ba, orain, deno batera esango jogu. Guri. Ni zuen, niri. Ateren nioen, guri. Guk ateren nioen. Maitane guri, guk maitane dira. Xabi, zure bai. Bueno, presa horretan maite zaitut esateko. Venga, Santi Jurri. No, ya salten a seguir. Bueno, jarri, presa horretan txaiteko. Baina orantza ire, eta kantatu fuerte, Inigo, maite zaitut. Apa, Inigo, eta perdu. Bueno,